Kaixo, ni Peru naiz. Kaixo, ni ama naiz. Koronavirus dela eta, Peru etxean aspertzen da. Eta... Ama! Zer, Peru? Bizkotxo bat egin nahi dut. Ezin dugu, Peru, sentitzen dut. Zergatik? Ez dago lako irina. Eta parkera joaten bagara? Ezin gara joan. Zergatik? Ezin delako etxetik atera. Eta aitona amonaren etxera? Estare, Peru. Ondo da, ama. Zerbait bururatuko zait? Peru, bere gelara joan da. Eta mozorro polit bat egin du. Zuaitzen mozorrotu da. Zuaitzen mozorrotu da eta oso guapo dago, eh? Listo, ama. Orain kalera noa, amona bizitatzera eta inork ez du asmatuko pertsona bat naizela. Peru, mesedez!